Horrela badago ugari, baina kanpaina ixtera behartuta daude, kupora iritsi direlako eta duela 3 urte harturiko gehiegizkoaren ondoren, Europak jarritako isuna bete behar dutelako. Geure eguneko kupoa osatu dio. Gaberdirako osatu ginakaun, arraza ondo bilatu deulako. Eta hau txitzi epenadek. Mugimendu handia antzematen da Getariako portuan gaur, Euskal Arrantzaleek 120 itsasontzik 6.000 kilo berdel harrapatu dituzte, iaz baino gutxiago, eta merkeago saldu dute, 30 zentimo merkeago lonjan. Hortengo kanpaina oso gazi gozua. Batetik kiloko purua gutxiago eta prezioare gutxiago. Gaur gauerdira arte porturatu ditzakete azken harrapaketak, ez daude pozik, berdela egon eta ezin harturik. Pixkat pasatu ginen, baina pentsatzen dugu gure aldetikan izuna nahiko gogorra izan dela. Ontzi portugesetan eta arrastean kontrol zorrotz berberak eskatzen dituzte. Berdela hemen hartzen dutelako legez, konpetentzia handituz eta salneurriak 75 zentimora jetxiz. Iaz, etzen eurozpitik ibili. Beste herrialdetikan etorri, arraia harrapau, gure portutan deskargau, eta gero presioare jetxi. Kompetentzia, merkauan behar den kiloak gehiago jontatzeituk, eta orduan presioak jetxi deituk. Kupoa erabat zenbatu arte zain daude, ea beste bitan itxasoratzeko aukera duten. Esperantza bazako aukera eukitzia, handik berdela harrapatzea. Itxaropena galdu gabe. Bestela, antxoa datorate joka. Eta beti ilusioz, antxo kanpainara betoreko dela.